Barakaldoko 30. Jardunaldi pedagogikoan gaude, Kanpo Amora aretoan, eta berta, azaldu aldiguzu zertan datzan World Cafe ekintza? Bueno, Nekane, ba, aurreko astean, Fernando Trujillo izan genuen marko teorikoa eta baita praktika egiteko saioa, eta honetan ekarri nahi genituen irakasle adituak eta ikasleak ere kontatzeko PBL-aren osagaiak zela landu daitezke. Orduan, irudi honetan ikus dezakezue zelan daukagu, kasu honetan lehen hezkuntzako aretoan, 8 talde, eta talde bakoitzean jorratuko da gai bat. Batean jorratuko dira PBL baten atasak, bestean zelan ebaluatu rubrikaren bitartez, urrengoan zelan egin difusioa, edo komunikazioa, proiektu baten difusioa. Beste baten ze irakasle errola behar dugu PBL bat arrakastatxua izateko. Bestean ikasleen errola, ikasleek ere izan behar dute errol aktibo bat. Eta halan, 8 osagai horik bete arte. Orduan, etortzen direnak, jesarrita daude oraintze barruan, daude jesarrita, eta ponenteak kontatzen dutena beraien esperientzia, badoaz batetik bestera joaten 10 minuturo, 15 minuturo. Holan beteko ditugu 2 orduak. Dinamika honen bitartez. Eta ze teknik uste duzu aterako dugula, arratzalde honetan? Gu pentsatzen dugu, teoria, marko teorikoa, marko pedagogikoa eta zelan garatu oso importanta dela, baina baita ikustaratzea zelan momentu honetan badaude irakasleak eta ikastetxeak non halako jarduerak ari diren egiten, non PBL-a ari dira sartzen eta ari den lantzen. Hori da gure helburua. Edatzea, praktika horiek eta saioa amaitzean irakasleek eramatea kit, oinarrizko kit bat, hasteko haien geletan PBL-a praktikatzen. Ba, eskerrik asko berta eta... Vale.